Badakat nik arantzatxo bat, Ez dakitela txistu jotzen atzekin. Atzi gabe bai ondo, eta atzakin eatea zait. Nik atxira, Egitea esan, ez dakit hartza izateko nola ingo nuken. Atzekin ez dakit behintzat, deitzen txakurrei. Kaixo launak, hementxe dazkau, Kristina eta Txesko ongi etorri. Zer moduz, bikote? Ondo? Kosinatzeko prest? Bai, prest. Bueno, zer da zehazki eata? Bada, Euskal Artzain Txakurraren adiskideak elkartea, Ados. Eta zeite zue bertan, bueno, pentsatzet Euskal Artzain Txakurra bultzatu, ez da? Hori da, guk aigea Euskal Artzain Txakurraren alde lanean. Ona. Lana inbiar da orduan, ez da? Emate honez biar daka. Asko dago egiteko, bai. Bueno, Kristina, eta txakurrai nola deitzen zaio? Nola deitzen zuen? Hemen ibilia ni deitu nahian da ez dakit txistua ondo gotzen. Ni saiatzera txistu iten, bai ezin dut, orduan izenagatik. Olako zerbait esateiet. Eta nola, badakazu txakurra, nola ez deitzen dio zuen? Bai, hausa eta altzu. Hausa eta altzu. Eta... Ze gauza politak. A ber, bikote, etorri, hemen janari asko dago, Torri honea. Altzu, hausa. Zein da, altzu eta zein da? Hau da, altzu, arra. Eta emea, hausa. Hau egia hartzai txakurrak, baino ez gorbeiako, ez da? Ile luze duna, ez da? Ile luzeko die, ile txuk die. Ile txuk die, ze gauza politak. Bueno, eta zukaldatzen baldaki, hauek jaten bakarrikan. Obie katadores. Katadores, vale. Saio bikaina aukiko dugu orkoan, hauen lotu inbiarko ditugu, baina gero katatuko zue, bale? Gaina arkumia dakau, erreta, marinatuta, eta ikusiko patata pixatekin eta tomatekin, labian. Bueno, guantxe hasiko gea lagunak. Epa! Bueno, lagunak eta bikote, garatuko izuez pausuz nondik noa ibiliko gean, gaine hemen desente osai gazkau megainen, ez da? Bai. Bueno, ingo deuna da, arkumia, eta kasu honetan ingo deuna da garbitu, eta beratzen jarriko dugu, marinatzen. Marinatzen jarriko dugu, laranja esalakin, laranja zukuakin, pina pusketa bat hartuko dugu, baitare birrinduko dugu, eta zukua botako jau bertara, jengibre pixkat, eskaia eta pipermin pixkat. Hori ontzen utziko deu, gehiagi gabe. 20 minutu eta horren ostian ingo deuna da. Sartaian markatu ostian atea eta markatu deun lekuan barazkikin hasiko gea. Botako deu baratzuia, botako deu tipulina, hoi ondo goxauta da honian. Hemen dakau pipera utza eta goxatzen jarraituko deu. Eta bertara botako deu leno iragatzi ditugun zuku guztik. Oidana murrizten utziko deu, goxatzen utziko deu, eta goxauta da honian ingo deu. Iragatzi, bertan dauden historidanak atea eta zukuak ingeldituko gea. Eta zuko hortan botako deu esti pixkat, gio, koina pixkat, goxatuko deu, eta hoi gutxi balitz, dena murriztean nian da puntuan da honian, botako jau. Aharbi batzuk, eta baitare botako dio pinean pusketatxo batzuk, dadotxo batzuk bertan topatzeko. Gio ja, kanpon dakaun aragila bertan berotuko deu pixkat, eta hori erabilko deu plateraratzeko. Hori izangoa, gaurko oinarria. Desente esplikazio luzi izan da, baina jungo gea pixkanaka, bale? Gio, horrei lagungarri, ingo izkio bi gauza. Bat, patata bereziat ingo deuna da zuritu, egosi hostian ingo deu dana zanpatu, krematxo bat ingo deu harto irinakin, eta ingo ditugu bolatxo batzuk, barrun gazta pusketa bat sartuko jo, ingo deu bolatxoa eta prejitu ingo ditugu. Ondoren jateko eta barruan gazta hor xamurra goteko. Eta hoi gutxi balit tomatiakin ebai lagunduko jau, tomate honekin errez ingo deu. Ingo deuna txortenak endu, erdikan moztu, eta gero ingo deu majau batzuri ale batekin, baitare oregano pixkat, nogi xetua otako jau, eta azukre pixak gozatzeko. Ingo deuna da iriki, ontzi baten jarri, mejungia bota eta labian bukatu. Orduan izangoa, aragila, patata bolatxoakin, tomatia lagungarri eta prestatu deun saltza gainetik botatzeko. Ados?
Luzia, ez da? Esplikazioa. Bueno, lanian jarriko izuen. Bat inguna da, patata zuritu egosten jartzeko, zuri gailuakin hobeto, ez da? Bai, igual bai. Venga, zuri gailua emango izut. Eta bestia jungoa behitu hemen. Majaua prestatzen, tomate berezi hori iteko, eta tomate hori martxan jartzeko. Majaua iteko, eman dizugut. Baratzuri ale bat, eta gainuntzeko osagaiak ordazkazu. Azukre pixka eta erezu, haure bai pixka eta hori xetua bai desente, bale? Ungo zea, majaua iten, eta majaua prestakaunian, gero, ontzitxo hontan jarriko ditugu, tomatek erdi irikita eta laberatu ingoitugu, bale? Perfecto. Bueno, lanak eman dizkizuet, labana eman bertzaio, eta mingaina bai, Vale? Bueno, ikusiet, txakurrak ekarritu zula. Bai, zen badazkazu, txakur gehiago aldazkazu? Bi txakur. Bi txakur. Bi txakur, eta naiko. Eta nahikoa, ez da? Bai. Moituak ikustea diala, ez da? Oso moitu da, gazte-gazteak dira, energia, ez da? Eta zu, txesko baldakazu txakurrikan. Nik 6. 6? Katxila, amar, Neri eskue juntzat pixkan. Eskutatik unantzak. Ba, nire dauzket iru hartzei txakur eta gero iru bestelako arrastatako. Vale, ados. Bueno, zergatik bihar deu indarrau hartzai txakurra aurrea amateko? Zer dago? Galtzorian aldakago, zer dakago? Bai, aspaldi, konturatu ziren, oso ale gutxi zeudela erregistratuta. Bai. Hasi ziren behi da, eta berez galtzorian dagoelaren muga izango litzeke 1000 ale. 1000 ale. M reproduktorak. Ostras, vale. Baina eta badaude hainbeste? Ez, dare berez, 1000 barko lieke gorbeiakok eta 1000 hiletxuk. Bai. Eta dare berez, zazpiron baino gutxigo, danak elkartuta, arra eta emeak. Arazo larri baten gaude? Oso larrin. Oso larrian, Bai. Jope. Bai. Eta hau da, guk Euskal Arrasako txakurra dakaun, bat o bi, ez da? Bidea, esan dugu hileduna, eta bestia da marroixuagoa, ez da? Hori, gorriskagoa, batzutan hori goa, bai. Eta zertan desberdintzen dira bai gorbeiakoa eta bai hartzai txakurri hileduna? Zer izaugarri dazka bakoitzak? Bai, hiletxue berez, hile luzekoa da, kolorea izaten da, kanela, horiska, gorriska pixkat baita dauke toke batzuk, eta muturre beltzarana luze, pixka luzea, eta hori, beltzarana. Vale. Eta gorbeiako, zugu hobeto esan dezakezu zu daukezula, baina gorriskago die. Gorriskago, horre bai, iluntxago daren, ere nahiko ilune diri, eta beste batzu jotzen du kasi hori kolore batera, la? Kapa diferente horiek badare. Vale. Ez da zertan izan bia kolore berdina danak orduan arrasa barruan. Badaude tonalidade ikutu desberdinak bai, ez da? Hori da. Eta behaien artean, ze desberdintasun topatuko genitun, itxura aldetik aparte, ez dakit behaien berezitasunak edo hartzailanak iteko garaian edo. Bai, hor, hartzai batek egon nintzen izketan, eta esan ziten azan, oso antzeko diela, baina buru gogorragok edo bai diela hiletxuk. Osa, ni hiletxuagoa nahi zordun, ez da? Nire tankea Baina, bi... Eoskorragoa, pixkat eoskorragoa. Bai. Baina oso atzeko die. Bi behitzat, ikustetena zure txakurrekin eta... Nireak ero, eski adibidez, nireak jarreran eguneroko hortan nahiko igualtxoak dira, Bai dazkak bila gordun. Zurak azu bai gorbeakoa eta bai... Ni dazket bi gorbeiako eta hiletxu eme bat. Bueno, eta eatan, zehazki, zelan gehiago inbiar dituzue, hauten aurrea amateko? Zelan burutzen dituzue? Momentu honetan, saiatzen geha hartzaintzako ferita, gehienetan die hori hartzaintzako feritan, ezagutarazten deu Euskal Hartzai txakurren egoera, eta hor, jendea gerturatzen da, gu pixka eta azaltzeigu nola dagoen Euskal Hartzai txakurra, eta hala ere baita egiten deuna da, baita saldu, kamisetak eta produktuk, baita hor ateatzen deun diru kopurue, proiektu genetiko baterako... Txukuntzeko eta... Hori da. Bali behediak eukitzeko, aurrea emateko historia. Azkenean dana... Bai, azkenean... Dirua berrizateatan aurrea emateko ere bai, ez da? Bai, ari gara...
odolan laginak atatzen estreo genetiko bat iteko, Bai. eta hori dana koste badoke, eta guk eramaten dugu horren kargo. Claro, eta orduan laguntza patrikatik ez egoteko jartzen une Claro, oro, bueno, behintzat laguntza bat eukiteko. Gehiengoa da, bazkide jarritako kuotak, eta hori, gero, Kristianak esan duena, saiatzen gara juten aldegune toki guztitara, eta... Hori hartzuna eman, eta egoera erakutsi, eta nola da honez, da? Eta zehazki, zein da egoera, esan dezue, Moldova berdiala, 700 daudela danea eta 1000 bakoitzetik beharko gintula amak, ez da? Zer dijoak, giota gutxioa, urtetik urteak giota gutxioa dakau? Ogoen pixka gora indu, bera, nola dejo panorama? Pixka gora xio dijo. Oain dela ez urte asko, nahiko baxu zeon, baino azkeneko urtetan, 2022, 600 da gutxitik, ustet, 700 aldea hilo da. Orduan berez, poliki hobetzen badijua. Zuen lanak eta indarrak eta emateu, etekin pixat ematen nahi diala bentsat, ez da? Behintzat jendea jakiteko zindan egoera, porque askotan harritu iten da jendea esaten duzunean arriskoan dagoela. Zer gertatzen da, ikuste dituzula igual kalen gehiago Euskal Artze txakurrek eta gorbea baren pixkat modan jartzen dira. Baina igual ez dia euneko egun puruak, igual ez dia... Ez da erregistratuta. Erregistratu gabe, eta ez du balio. Claro, ezin da kontutan euki. Norbaiteke pasabarroke jueza batek eta horretik eta arek esatea hori txakur hori balio duela umeak eukitzeko eta... Bai, kalifikazio hori eukitzeko, bakeo ateratzeko. Eta, zesan berrezue, nunda irten bidea? Hartzaietan jartzia, horrek ja galerak ez daude hainbeste hartzaian beste hartzai txakurre goteko. Ez dakit beste bideo bat topatzen nahi zaioen, ez dakit etxeako, o etxek zaintzeko, o familin bizitzeko, edo beste bideo bat bilatu behar zaie? Berez ateatzeko, nire ustez, nola hartzaintzan ez da hainbeste erabiltzen, igual hartzaintzan gustauko litzaiguke aurrera jarraitzea txakurrakin. Baina berez, ni kaleku megea eta azkenen etxetan daukeu eta guztua dare, baina baita bere behar basikok bete behar die. Osea, ez da azkenen txakur bat etxe neukitzea eta paseo txiki bat, baizik eta hartzaiek die, beraz... Energia gastatu behar dute, ez da? Bai, fisikoki eta mentalki baita, pixkanek hau. Bai, orduan, garrantzitsuna, denbora pasatzea behaiekin, ze oso... pertsona zalek die, ume zalek, eta jolastu, eta Energia gastatu arazi alegina, ez da? Hoi da. Vale, hemen inberezuena da, hoi da, garbitza gota. Zu, majaua bukatu, hori ia dana, azukre pixkat, oregano pixkat, eta zuk, lagundu jozu, bitxortenak endu, erriti moztu, hemen jarriko ditugu, eta hola ja, laberatu ingoitugu, eta hori martxan jarriko dugu. Eta nik baina ideia, hau martxan jarri, inbiardetena da behitu hemen esan deten pipermina hor txikitu, eta bota berren ja, honia botako eta horrela pusketa bat, birrinduko deu, eta inbiardetena da. Aragia garbitu eta dana elkartu. Eta hau marinatzen utziko dugu. Eta bikote, norbaitek nahi badu, hartzaitxakur bat eskuratu edo bereganatu, ez dakit nola esatean, zein behar du? Zuekin jarri behar du kontaktuan, edo zuek gomendatzen dezu bintzat kalifikatu izatea eta bintzat arrazai aurre itia, ez da? Guk elkarte bezala ez ditu txakurrek saltzen, ez gara ezitzaileak. Guk egiten duguna da, gure e-mailaren bitartean, gure web horrian sartzen dira, eta egiten duguna da, pertsona bat eskatzen diguna txakur bat nahi duela lortu, gordetzen dugu bere datuak, eta hartzai batek edo zoin partikular eukidobela komunaldi bat eskatzen digu hilatzea zein eman txakurrek, eta egiten duguna da bata bestekin harrematetan jarri. Eta gero eta gehiago jartzen dira, o nola dakau panorama azken aldin? Juten dira eta galdetzen du jendeak, gero bakoitzak bilatzen du bere kabuz, mundu guzti ez gaitu ezagutzen, hori da gure lana pixkat peritan eta egiten duguna. Ezagutu arazi eta zertan nahi zeaten, ez da? Ez zainbeste txakurre registrautan lortzea, porque hori igual zaila da, gutxi da, esan dugu ez, gutxi daude. Bai da kontzientziatzea, gero guk saiatu behar garela txakur horiek registratzen. Naiz eta txakurraren jatorria ez ezagutu, nik ala egin nuen adibidez, ere emea hartzai bati erosin nion,
txakurre lan atzebien, gustatu zitzaidan, irutxetan betetze zituela bete beharrekoak, eta gero lan hartu dut, hori, paper guztik atera, eta bueno. Eta dena ondo kudeatzeko, ez da? Ondo, zelan hona egiten ari zaten, ze biharrezkoa, eta bueno, hemen txe ingo deuna dagoen haure jarri marinatzen, indeu gure lehendabiziko urratza, patata martxan jarritugu, betu, hau bota joko, honea, txetxo, bota pixkat, bota aldezutan eti pixkat. Bota eti pixkat, Venga, gauza bat ingo deu. Goiara bat emango izut olio txorrota bat, bota txorrota, bota olioa, jarriko jau bakoitza jola gainean goiara kaiar bat, eta labian sartuko ditugu. Eta nik hemen indetena da ez urrakendu, bale? Eta hau ingo deuna da, hemen jarri marinatzen. Hemen da bakizu da kaula pinan zukua, laranja zukua, belarrak, piper pixkat, eta hau, martxan dakau. Bueno, jungo gea orozkoaino, erreportaia ikustea, behitu hemen dakaudena marinatzen, tomate horiek ere itxura eharra hartu du, ondotxezko. Eta orozkoaino jungo gea, Urigoitiko txorizoak ezautzea, eta gaurkoan bere txerriekin egongo gea. Guazen bertara. Apa guztioi, Javi Naz, Orozkon gaude, Urigoitin zehazki, Urigoita auzoan, eta gure txarriek eta gure lana aurkeztuko dutxuet. Hemen gauz ja, mendien gure txarriekaz, bai. Bueno, hau hasi izan nire maztea loreak, bai, 2012 urtean hasi izan. Eta gero hasiera baten, kosi gendun, bakarrik loditan gendun beste batzu bentzako. Gero ja emon gendun pausue bi urte berandu hau edo, emon gendun pausue produktua hasten iten. Suabe, zea ezauen ematen biziteko, bai? Atzenan espaldin badoziten produktu finala edo, loditzea beste batzuen txako, bueno, eskaz geldituten da. Da gero ja, sartu nintzen ni lanean beragaz, 2016 urtean, irabazi gendule Euskal Herriko txapelketa, txorizotan. Dukiten dugu pare bat txerra mado iru, hemetik ziurrenik baten bat dauela urdun, uste eta adibidez dauela urdun, eta, ateraten dotxegu ziklo bat, esaten dana ziklo bat, da gero ja pasetan da barriro loditzera. Ziten dugu prozesu guztia, hemen jaiotzen direz, hemen hasten direz, gero bat aroa guziltegira, eta oin momentuen, diogu proiektu barri baten sartu gara, gure baserrikop deko naizena, obradore baten gauz ekoizle batzuk, lau pabo sozio oindik, ze espero dugu gehiago izitea, eta aniten dugu, atzenengo prozesua, dala itea txorizoak, odolosteak, da danetari egiten duguan. Eta gure posturea izin da ekonomia zirkularra. Eta orduan txarrien txabolak dire segurrezkoak, emeko egurrezkoak. Pinu insigniziga zeindeako txabolak, Orozkoko zerrategi baten, egin duzen, da egurre termomodifikaute. Eta aislante oso super, eta atzenean funtziona binda hori oso ondo. Da, hor dauz, zabalik egun guztien, ze txarriek bizi direz bere airera. Esku baten, dekoguz 4 hektarea pinue, gero hektarea eta piku aritzak, eta gero beste alderdi bat, baso basua esaten dana. Teorikoki daulekue, loditako 300 txarri urtean, guk loditzen duguz, ez dakit, 50 inguru edo. Orduan dekie lekue sobran. Txabolak zabalik, bere airera bizi direz, denbora guztien, alik eta hoberen guztien jaku egotea txarriek segero produktuen sekretua horretan datza. Ondo haste animalia eta da sano bizitea. Emoten dutxegu pentsue, hartuten daurien aurti, pentsue, transgeniko barik. Zerealak, babak, zebada, hartoa, nasketa bat, principalki. La arraza principala dekon da kruze bat, landras larsguaita eta duroka 150. Hori moten dutxe kalidadea, infiltrazioan, gantzen infiltrazioa aukela barruen. Gero deko euskal txerriren bat dortik, hori txatita dauna, principalak direz besteak. Gu etorten gara goz guztitan, bueltatxu bat emotera, jaten emotera, ekosten eure ondo dauela, sarraduriek errepasau, zutan apurtuten dauri eta eskapetan direz. Esteki egeni askori, da animali bat oso soziala, da oso majuek, jaten emoten dutxu zenean, bakizu, handienak
fuerteago egiten da, eta kenduten da, bestea lekutik, eta bai, guk ez oso ondo portetan direz. Prozesu guztia egiten dugu beraiek errespetatuz, eta gero baita ere errespetatzen dugu bukaerako produktua. Ez dugu zerabiltzen kimikorik, ez egiten dugu errezeta tradizionala, bai? Eta produktu guztiek, ez soilik txorizoagaz. Hai saltxitxo jaiten dugu be, ez dugu erabiltzen ez laktosarik, ez glutenik, ez gauza zail bat lortzea edo topetea adibidez supermerkatuetan. Saltxitxoi bat laktosa bari, gurea ez teko laktosarik, ez teko ez. Gure salmenta printzipala da sokatan, edo benta zuzenean. Zapaturo gure lurreko merkatuan, Bilbon, Tinglauetan, barikuetan egoten gara bat bai eta bat Amurrion, merkatuen, Galdakauko merkatuen, eguen arrastitan, eta gero sokatan. Sare sozialetik topa aldozu ez gure produkta, bintzat gure argaziek eta gure gauzak ekosten dire eta kontaktatu baita ere. Eraten dugu etxera edo geldituten gara leku zentriko baten edo mugituteko alik eta gitxien. Venga, bai, Joseba, ezagutu dozuz gure animaliak eta espero dut probetea gure produktuak, guri goitiko txorizoak, bai? Venga, agur! Haupa Javi eta gora Orozko, egia esan ze ondo, animalik azke daudenian eta giodana goxu ateatzea, eta nola ez, animalik hobeto elmadu danontzako hobeto da. Horrela jarraitu, eta gu gurian jarraitu, eta badaki dakazuela erreportaitxo bat, gordeta guretzako, nola iteitu zuen txerrikik eta dana, irrikitan gaude ikusteko, eta nahi zuenian bialdu. Besarka da hondiba eta gurian jarraituko dugu. Hemen txe, bakizu telebistan magia daola, eta 5 minutu hauetan patatak egosi zaizkigu, eta hipiar deuna da, bertati pasa, birrindu pixkat, eta hor dakaunian, botako jo behitu, gatza emango izut, ez dio gehiagi botako gatza. Zeatik, angeo barruan gazta sartuko jo, nahiko sustantzi duna, baina xositu ez ditu gutziko patatak, bale? Gatza pixka botako jozu, gero, hartu irina botako jozu, masatxo bat ingo deu, eta bertan laukitxuak gaztana sartuko ditugu barruan, bolatxuakin, da esan dugun bezala, prejitu ingo deu gelo. Zuk txesko, jungo zea laguntzen laukitxuak egiten, bale? Eta zu, patatain, igual dazkan begi beltxo hauek pixak endu, eta dena barroa, bale? Bena, lana banatuta dazkau, nien berdetena da. Bertan, aragila markatu, eta gero, barazkikin jungo naiz. Oso ondo, ingoetena da, sartaia martxan jarri, eta esan dako. Bueno, badakigun nundikan datorren arraza? Zehazki Euskal Herrin ezitakoan, o ez dakiten ze datu dazkaun, o ze ikerketa indian jakiteko noizkoa da arraza. Zehaz, bakigu hartalde guaindala 5.000 urtetik hemen ibiltzen diala gueltaka, ez da? Bai, bera, guain ez urte asko aurkitu dira, txakurren aztarnak kobazulo batzuetan hemen inguruan. Bai, bakarrik txakurra, eta baita ere, gizon batena, bai, agertu da txakurrik zaharrena, antxinekona, zestoako kobazulo batean. Bai, erraiako kobazulo. Brontzez garaiakoa edo. Eta gero beste kobazulo batean agertu zen pertsona baten ezurrak, ardi batekin edo arkume bat, eta txakurrarekin. Orduan, badakigu hemen egon dela hartzaintza. Guain, txakurraren jatorria berez hori dan edo beste toki batetik etorri da, oraindik zehazki ez dago. Ez dago. Ahi gara lan genetikoak iten, Kristinak pixka azalduko digu. Bai, hor, Euskal Herriko Unibertsitateekin konbenio antzeko bat intzan, 2018 usteet izan zala, eta hor, odolagin batzuk ateatzen die, pixkat analisi batzuk eiteko. 18 markatzaile genetiko hartzen dute kontutan, eta, pixkat hor ikusten dute ze gaixotasun mota eukitzazketen Euskal Artzai txakurrak, endogamia maila baita, azkenen genetikoki indartxu ateatzeko gaixotasun gutxikin o aldien gutxinakin ateatzeko, hor hartzen da kontutan, ez izatea oso gertuko kau da. Ama bat bere seme batekin ez elkartzea. Hori asko gertatzen nahi da, arraza askotan niguri behintzat, bai jundiala beti behiezan bila, eta lagadue arraza asko izorra gundiala, ez da? Debilitatea, gaixotasunak eta sortzen dira asko. Hori adibidez, nik dakitenez, salditan, karrera saldik eta bila juten dira, kiston saldian bila, baina Euskal Potxoko horrena eta honena, eta esategu, hori, askotan jundiala
Txakurrakin berdila, nik eta boxerranekan beti, eta boxerra, eta azkenengoa beti displaxiakin bukatu du. Eta ez dakit, esate gue, arrazak izorratzen nahi gehala, ia, ez da? Ba, noskita, hain ale gutxi nola daren, oso importantea da ikustea. Nola baiteko gaixotasun bat dagoen, eta ezagutzea, karo, pentsatu ezakezu, hemendik eta Bizkaiako txakur bat, ez daukela zer ikusirik, baino azkenean hartzeien artean mugitu dira, eta beraiek ere ez dakite nondik nora joan den linea hori, ala? Eta hori ezagutzea gero gurutzaketak egiteko garaien oso importantea da. Eta ze topatu ezu horra, adibidez eus? Horra dira, badirudi, ez dagoela hain gaizki izan ziteken bezala, Nahiko ondo bideratuta da gau orduan. Bai. Bueno, hori da jeita, eta gero hori ondo aprobetxatzea, hori egitearekin bakarrik ez du ezertarako balio. Gero aprobetxatu behar dut datu horik eta horrekin landu. Eta ondo landu eta ondo kudea. Eta gero aparte, Kristina, esango izu beto, baina hemendik bidali dira gure lagina horiek, ze mantentzen diren eran, irauten du denbora pila bat, ez da telebistan ikusten da bezala, polizi serioetan izoztu egin behar dala, eta horrela, papertxo batetan berezia jartzen da, eta horrek irauten du denbora pila bat. Eta ari dira bidaltzen Innsbruckera, beste azterketa bat egiteko. Bai, hor azkenen hartze dituzte beste 13 markatzaile, ze ikusi die 13 markatzaile, Innsbruckeko unibertsitateko ikusi due, hoiekin nahikok diela, esateko arraza bateko diela, edo ez, horra adibidez, goldenakin, pastor alemanakin, hori, estudio hori erabili dute, eta 13 markatzaile horiekin, jakin dute arraza hortakok diela. Orduan hortxe da bile baita Euskal Artzai Txakurren lagin batzukin, da hortxe gaude, espero naber ze ateratzen dan. Ni pentsatet egunen batian gurutzatu inbierko ziala, esateun bezala, ez dakit, gizaki dana berdinetik gatozen bezala, ez dakit, atxakur danak jakiten da etortzen dian, ez dakit, batzuk esateu aseriti datorrela, bestek esateu otzoti datorrela, Zeze, horlako datu ikan baldakau. Bori, deguna, hemen agertu zen txakur arrastoak horia txakur bat da. Ez da 8 bat esateako. Eta noizkoa da arrasto hori? Brontze garaiekoa esango nuke, Eta noiz brontze garaia? Hoi galdu iten honi? Hori nire agur. Urrezko garaikoa, Nitzen bakik, hobe. Ona. Baina horre Innsbruckeko beste lan hori baita oso garrantzitsua da. Jakiteko, porque guain azkenen txakurra erabakitzen da, Euskal Artzai txakurra dela itxuragatik. Eta horre bai, bat atatzen da ilunegoa, argigoa, jarri diren muga horietatik kanpo eta baztertu leike. Eta igual hori puruenak. Eta igual nahazia da, porque nik ikusi ditute kumeak nire bizilagunarenak, harrapatu zion goldena Euskal Artzai txakurra, eta atatzen dira batzu, haman antza 100% eta bestea gurasona, baina genetikoki txakur hori ez du balio arratza aurrera atatzeko. Hori, ja nasketa dago. Hori, zu genetikoki erabaki badezakezu benetan zer dan, bolatxo bakoitza sartzen da. Bai, bolatxokin behar dituzu, bolatxokin behar dituzu. Bale, ni dena bota beko. Igualdo, atea ez da zer. Bate magalitzen ma ez da zer. Inberezu hartu irina bota. Bale, zanbatu ez hori. ADN hori, bai esango zigun, 80tik gora balio du, bera, edo hone balio du, edo ez. Ja, zenbat ADN purua dakan, ez da? Hori da. Bai, eta oinarria ADN-iana zenena da, hori ere bai, ez da? Claro, ez dana, fiskarroetan dana markatzen. Ez tekain erresa izan behar, ez da? Ez. Eta hori, niri baitare pixkate, nik ez dut eramaten tema hori elkartean, eta pixkate galdu egiten naiz, baina, komplejoa da, oso zaila da, eta denbora... Zenbat kide zaudete elkartean? 65, hola, 65. Bai, laroia aiatu gabe, Laroia iritsi gabe. Danak Artzai txakurra dazkazuena zeate, edo ez da zertan Artzai txakurrek euki behar? Ez da zertan euki beharrik, Ni pentsatzen dut danak edo eukiko... Gehienak eukiko zuela, ez da?
Bai, baina ez da beharrezkoa, zeinek nahi balimado lagundu, egin daike bazkide, eta ez da derrigorrezkoa txakurri gogitza, noski. Eta bazkide iteko, noa jun behar da, osea, nola, ze ekimen iten dituzu eta non hartzen hau aurre diteko, bazkide batek zein behar du bertan? Bazkidea izateko erresa da, gure web horrian sartu, eataelkartea.org, hor dago informazio guztia, arrazari buruz, datu pila bada ere, argazki eta bar. Eta gero bazkide batek egin daike asko edo oso gutxi dirua jarri eta jazta, Ez dago inungo beharri, gero dauke gure batzarra eta hor bai lan gehi daukena eta bakoitza bere lan finkoak, baina bazkide batek jartzen dago diru eta gero peri eta etorri nahi balimado gurekin laguntza, etortzen da, edo hori, jartzen ditu gure kuota oso xumea da, 25 euro, urteko, eta horrekin, guretzako ere bai laguntza da, sozio bakoitzek kuota batekin ordaintzen dugu aden froga bat, Bai. Bueno, hemen martxan dakago hau, Bota behar du piperra utza pixkat, zan deun bezala, bale, ez dutola nahikoa, piperra utza bota dio, piper bina bai, inbertetena dau pixka goxatu, eta nola pixka goxatu duen, dekuzuzu azpin segan sokarrat hori hor utziuna lehenoko tostiana, eharra sustantzia eman diona, guain botako dugu gainuntzeko zuku guztik bertara, hemen utziko dugu pixkat murrizten, eta belaxe botako jot, estilla, gero likoria, eta salda, eta utziko dugu lasai goxatzen, gehingo dugu iragazi, jukuk erabili, eta bolatxoie prejitzia falta zaigu, eta hori nola joan hau, oi ama, bitu hau batean goitut, bestela pasa ingo zaizkigu, hor kanpon utziko deu, eta gero ingo deuna da, azkeneko momentuan, igual bero puntxu bat emateko, sartuko ditugu barruan, da listo. Bitu ze tomate beresi egin dituzuen, Fenomeno. Fenomeno. Oita bolita beresi horiek, eta arkume pusketa errakau gaurkoan ebai. Esan dakoa, ni hemen geldituko nahi zonei, botatzen estilla, gainuntzekoak, eta botako jo salda goxatzen juteko, eta bitartean erreportai bat ikustea jungo gea, ados? Oso. Eta zehazki noa jungo gea, jungo gea Gasteizea, Gilda txapelduna, dastatzera. Ikusiko zuez ez, Gilda, earra. Kaixo, Joseba, Manolentan gaude, eta begira hau, Gilda berezi bat da, ez du ematen, baina honekin Gilda txapelketa bat irabazi genuen. Urtero, aurkezten gara bat edo bi pintxo txapelketara. Nire nagusiari, Luis Hernaniri, asko gustatzen zaio txapelketa horretara aurkeztea. Eta, Euskadiko txapelketan, 3 urte jarraian, bigarrena geratu ginen. Eta, ondo dago, baina inori ez zaio bigarrena geratzea gustatzen. Orduan aurten, Gilda txapelketa honetara aurkeztu ginen eta irabazi genuen. Eta orduan, irabazi dugunez, aurten gogo gehiago dauzkagu pintxoleaketetara aurkezteko. Kartarekin eta baita eguneko menuarekin lan egiten dugu, batez ere kartarekin. Eta astean zehar, kartatik kanpo platerazko dauzkago, denboraldiarekin jolasten ez. Orain horburuak, edozein motatako arrainak ez, errebolloa, bisigoa, eta gero aragi mota ezberdinekin. Eta txapelketa zitxegin eta gero, guazen geure Gilda egitera. Hemen daukagu geure Gilda irabazlea egiteko osagai guztiak. Lehenik eta behin hasiko gara terrinatik. Goian daukagu antxoa freskua eta gero lodosako piparrak. Eta hau ketu egin dugu egurarekin. Gero terrinaren gainean bermutarekin egindako gelau jarriko dugu. 2 puntutxo. Eta puntu bakoitzaren gainean oliba esferifikazioa eta piper esferifikazioa jarriko dugu. Eta gero terrinaren erdian jarriko dugu geure txakoli pilpila. Legatzen buruekin egiten duguna. Esferifikazioak egingo ditugu alginatua duen ur honekin. Gilda hau bururatu zitzaigun Donostian 6 urtez eginda Gilda tradizionaleko txapelketa bat, eta aurten Gasteizen miniatureko txapelketan egin dute beste modu batean. Gildari berrikuntza bat egiteko, pizka bat
aldatuz, teknikak sartuz eta olakoak. Eta, bueno, txapelketa honetan, esan ziguten osagai berri bat sartu behar genuela. Gilda normalean, badauka piperra, oliba eta antxoa. Eta orduan, pentsatu genuen, piper gorri hau, lodosakoa, toke ona emango ziola. Orduan ja, geure osagai guztiak dauzkagu, esferifikazioak eta guzti, eta orduan gilda montatuko dugu. Egun horretan, lehiaketa egunean, oso urduri nengoen. Hau zabana zen, niri laguntzen, nire neskalaguna nuela, nire ondoan, eta, bion artean oso ondo egin genuen. Gero bukatzean, guztiok esan zidaten, oso ona izan zela, oso zapore ona, nahiko interesgarria, oso berria, zutela horrelako gauzarik ikusi, Gildan. Jarriko dugu, ainanako gatza, nola ez, eta lore batzuk, eta hau bukatzeko, azkenengo ikutua, olio pizkatxo bat. Pintxo hau daztatzeko, larun batetan eta igandetan. Etorri zaitezkete, soilik goizeetan. Eta hemen daukagu geure Gilda txapelduna, zatozte frogatzera, hemen Manolenta jatetxean, Gasteizen. Agur, gero arte! Hau pantxon eta lan talde guztia, zer Gilda berezia, Ai, ama, irrikitan gehatu geha guain daztatzeko, ikusi baita ezin jan, Hoi. Bueno, pasatuko geha bertatikan, eta azteko eta behin zorionak, bakigu bigarrena ez zaizula gustatzen gelditzea, baina azkenian lortu ezue. Hori da, in, gauza lortzen dira. Bezarka da hondi bat. Bueno, gurean jarraituko dugu. Hemen, indeun gauza bakarra da esan dizuten bezala. Estitxorrota botaet, likore botaet, pixka flameatu, salda botaiot, eta hemen txutzi dugu murrizten erreportaia ikusten eginan bitartian. Oen ingoetena da, iragatzi, bertan sartuko dugu arkumia, eta gero bertan sartu bihertugu. Aharbilak esan dugun bezala, xibuleta xetuta, eta zu lagunduko jazu hemen laukitxik egiten. Kenduko jozu, bastarreko azala, eta hemen erdian bihotzau gogorra izateu. Kendu, eta bestekin laukitxik egiten, bale? Perfecto. Bale, eta hemen jungo geana da, pregitzen jungo gea, eta zu pixkata dion ateatzeko, bale? Bale. Esango dizuten, bale? Bueno, ingo dugu izutena da, eman hemen. Beitu, honexekin ibiliko, ateatzen, papela hemen dakau jarrita, bolatxo bota, eta pregituta da benian, atea eta hemen txutzi. Ez da beste ikin bihar, bale? Bueno, eta hartzaitxakur lehiaketetan. Nola dijo azte hartzaitxakur lehiaketak? Hartzaitxakurak esan behar dute? Edo aldu beste arrasatako txakur batzuk ere bai lehiatu bertan? Nola dijo historia? Momentu honetan, Euskal Hartzaitxakur txapelketatan, Euskal arrasakikoak izan behar du? Bakarrik bertakoak ari dira onartzen. Vale. Adibidez, oinatikoa hori internazionala da. Vale. Eta horre sartzen dira, gonbidatuak, klasifikatutakoak, ez jazkiz egin dut baina hor izan leikeen beste arrazatakoak. Baina Gipuzkoa, Araba, Bizkaiko, Naparroko txapelketatan, Euskal Hartzaitxakurra bakarrik momentu ondan. Euskal Hartzaitxakurran lehiaketan. Ze izan behar du, ardik eta bildu behar ditu, edo bai zer gauza gertatzen dira lehiaketan, alegia. Gu batea bakarri jungea, baino hor itxura eta berdin dio, baino itentzuena zan pixkat, hartaldea kudeatzeko, hori da, eta gero beste, baita, hartzailanak inberditu da alegia. Hori, hartzailanak, baino, ikentzuen, bandera batzutatik pasarazi, rekorrido bat, azkenen hori txura berdin dio, momentu enten lan haunak inberditu da alegia. Ia danak gorbeia direla, oso gutxi daude hiletxoarekin, pena da, ze egon izan dira txakurro oso honak, baina, dakit zerrati eske okerrago dago, arlo guztietan, Bai, Orduan hiletxua okerro dago, arrisku handiagoan dabil. Bai. Eta gaina ADN froga hauetan ere bai, lagin askoz gutxiago da, hemendik baita ere aprobetxatuko dugu, gonbidatzeko guztiri, baina batez ere hiletxua dauzkenei animatzeko eta parte hartzeko frogaietan. Etzaio berai ez kostatzen, eta txakurrari entera horrez daiten, ze odol tantatxo bat bakarrik ateratzen zaie, eta oso lagungarria izango da. Zertan din bihar da indar gehiena arraza aurrea amateko? Zer da bihar gehiena dazkagunak? Momentu honetan, zentratuta gaude batez ere hori,
ADN-ko froga hauek, eta ikusteko, benetan abertze datu gatatzen dira nortik, Eta gero bakoitza partikularki, leheno komentatu duguna, da txakurrak erregistratu eta kumealdi bat atatzen balima dugu, gutxienez, pixkate preokupatu ze txakurrarekin ari gara gurutzatzen, baina ze badakigu, gure txakurra beti da hoberena, da politena, baina momentu honetan lagundu nahi balima dugu euskara ze txakurrari, bete behar ditu gutxieneko batzuk, guri pasatu zaigu, niri pertsonati esatea, bere txakurra etxala egokia gurutzatzeko, eta jartze zaitu hankaz gora momentua da, azarratu egite baina ez dute ulertzen, nik ez dute esaten bere txakurra itxusia danik, baina arraza estandar badauke, eta hori bete barrauke, eta gauz batzuk badaude ez dira onargarria zuzenean, marka txuriak eta horrela askotan border colliarekin nahaztu izan direlako baserrian. Ulertzekoa da baita, baserri batean, hartzai batek, bere herramienta da. Bilatu izan du lan txakur bat. Bere hartzai txakurra ondo egiten zuen lan, eta bizilonen border collia zen. Eta ondo egiten zuen, eta nahaztu egiten zituzten. Bueno, ulergarria da, baina gure lanerako ez da onargarria. Arraza mantentzeko ez da aproposena, alegia, ez da. Eta zuek adibidez zuen txakurrak, eramaten dituzuen lehiak eta horretara? Zuk zure irurak eta zuk etorren zaizkion bilaun hauek? Txakurra ez dago prestatuta, baino Oainik ez daude. Desde luego, gutxiago. Gutxiago, bai. Lan asko behar, horrek atzean lan asko dauke, ez da txakur bat. Izan behar du, zuenak ez du ardikin lan egiten. Osa, izan behar du hartzai txakur bat, ja ardikin ohituta da, alegia, ez da? Gu joaten gara, gu juten gara adristadore batena, iten dugu kursiotxo bat, eta, bueno, niri gustatzen zait, kamada bat eta malimadet, jode, hartzai batena jungo balitz, hori da, hoberena, ez? Karo, hartzai horri esan barriozu txakurrek pixa sena dauken eta ez da, hori ikusteko, juten gara. Gero txapelketa batera joateko atzetik lan asko dauke, eta guk ez daukegu ardirik egunero hor bere gainean egoteko. Baina politia da azkenen guri behintza gustau zitzaigun nola, ikusi nola ateatzen zitzaion sena. Ez dala zerbait... Barruan dara matena zer. Hori da. Batzui seitun ateatzen zaie, beste batzui... pixkat, hau txinda. Mekatzi lamar. Kaguen, eta hori, batzui lehentxo ikusten zaie ateatzen zaiela, eta beste batzui gehiago kostatzen zaie, baina, bueno, azkenen, landu inbar da, eta ardikin ion bar da, bai. Ondo. Bueno, ondo, goxo gehongo dia, lasai, zu lasai egon. Igual ez dakit temperatura pixa gehiagik jetxieten, eta ez dia inbeste pregitu, berri emongo jo energia pixkat, eta ikusi zuen bezala, Hemen, eharra gixagoa indeuna, Aterako da hau, esan dugu batzuk izango, arkumia izateko gutxin da egongoa. Baina hau, azkenean txuletiak bezala dia, barrutik xamurra egon behar du, eta guain beste gueltat emango jo, hemen irekingo beste 2-3 minutu, eta guantxe gatoz plateraratzea, ingo deuna da. Hau, bukatu pregitzen, hau, labian sartu, ikutu bero bat emateko, eta guantxe plateraratuko deudena. Bueno, dana martxan dakao, gaina txukundu deu, bitu hau xamurra gelditzen nahi da, ez dakitela osoikan ateako eten. A ber, inberretena da pintxatu, saltza pixka kendu, horrela xe, eta banijua, hemen, moztuko deu pixkat, platera eratzeko gara irako, bale? Egarra saltzatea zaiguna, Nia! Egarra indigo gaurkoan ebai. Bueno, inberretena bai, tomatetxoak hemendik atera, epeltzea sartu ditugula, eta... Bagoaz. Bueno, hemendikan, deialdi bat iteko, azkenengo jartzuna emateko, ze esan behar zaio jendeai, ze bihar deu gure txakurra aurrea emateko. Bueno, animatzeko txakurro sonak diela, bai lehen esan dakoa, saiatu barra daukeu, beraiekin gauzak egitea, baino animatzea, erregistratzea, eta gauzak egitea txakurrekin kirola. Eta kezkan balin baka, zuen gana guteko, eta galdetzea, eta... Hori da. Bai. Beti gaude, imeia egunero rebisatzen da, ozer gauze egunetik egunea erantzungo zaiela. Bikai. Betu hemen, barruan hola pixia gorri puntxuakin, odolik izan gabe, baina xamurra. Hemen txe, lomitua, hemen txe, saieskiko xamurrena,
Vale? Eta guain saltxa botako du. Hemen bildurik gabe botako du. Tipulina barro batena. Horrela, Vale? Hau, beste razio bat iteko, dana bat ez dugu jarriko. Hemen ingo duguna naztu. Eta, bueno, zuek deialdi egin dezu, eta nik ere bai, deialdi bat ingo eten mendikan. Abenduak 14an, EITB maratoian eguna hundila dakau, aurten, urtero bezala. Eta aurten izangoa, minbizian alde egiteko, ze beharrezkoa dan. Eta badakizue, danak egongo gehala adi egun hortan, bai deiak hartzen, bai aldan neurrin bakoitzak aldun bezala bere aportazioa inaldula. Eta beste gabe, hemen txedak gaurko errezeta, tomate horiek zitsuraka eta bolatxo hauek gaztakin barruan. Hemen txekarriko ditugu. Eta beste gabe, eskerrik asko hor izateatik, eskerrik asko zuei etortzeagatik, hori handi bat izan da, eta ea, urrengo urten edo alde zuenien etortzen baziat eta akiot alenu hobeto, notizionakin, eta ama gehiago dazkazuela, eta tan aurrea dihuela. Ados? Mila esker, eta launak, zuei bai, bihar arte.